Kaixo guztioi, bideo honetan egingo dugu 2010ko uztailean agertu zen ariketa bat. Bueno, hemen kontatzen digute nolakoa den eremu magnetiko baten adierazpena, bedela nuzeroi zati BPR, komentatzen digute, baina ulertu behar duguna da, dauzkagula bi intentsitate, bai, izaten digute. Koordinatu sistemaren oiza eta oi ardatzean zer, intentsitate berdineko erronteko elektriko bana igarotzen ari da. Oda, daukagula intentsitate bat oiza ardatzaren paraleloa eta beste intentsitate bat oi ardatzaren paraleloa. Eta eskatzen digute kalkulatzea eremu magnetiko resultantea P eta Q puntuetan. Hau da, kalkulatu beharko dugu honek hemen sortzen duena, honek hemen sortzen duena, eta gero berdina beste puntuarekin. Hasiko gara P puntuarekin. Hemen marraztu duana da uler gaitezen. Hau da, gu dakigu daukagunean ari eroale bat, bai, kanporantza irtetzen dena, bere inguruan sortzen duen eremu magnetikoa, bai, dela honen itzurakoa. Baina, ikusten dugunez, intentsitateak ez ditugu izango kanporantza eta borrorantza, baizik eta planoan marraztuko ditugu. Beraz, zelan marraztu esakegu zirkulo hau intentsitatea kanporantza edo barrorantzaz doanean? Eta erantzuna da hau. Eta, ea ulertzen dugun. Intentsitatea kanpora doanean, eremua egiten badu noranzko honetan, fijatzen bazarete hau da goitik ikusita, eta hau izango zen aurretik ikusita. Aurretik ikusten badugu ari eroalea gora egingo du. Eta zirkuloa aurretik ikusten badugu izango da zirkulo bat hemetik irtetzen dena, hemetik sartzen, eta bakarrik ikusiko dugu plano ebakitzailearekin dauzkan bi puntu hauek, puntu hau eta isa hau. Eta aldiz, gezia berantz badoa, hau da, vektorea sartzen bada barrura, dola noranzkoa aldatu egiten den, bai, orain joan delakoa den, orain zirkuloa hemetik ateratzen da eta hemetik sartzen da. Saiatu bazarete paper batean egiten edo ikusten, baina hau da, goiko bista eta hau da aurreko bista. Baina hau eta hau berdina adierazten dute, hau eta hau berdina. Beraz, lehenik eta behin ikusiko dugu gure I bat ari eroaleak zen nolako norabide eta noranzko dituen vektoreak edo eremuak sortuko dituen. Fijatzen bazarete, egoera honetan gaude, ezta? Eta hau, horrela jarri beharrean, honela jartzen badugu, ikusiko dugu, puntuak geratzen direla eskerrean, kasunetan goian, bai? Horrelako zerbait, eta hemen izak. Hau da, honek adierazten duena da, hemen dagoela zirkulo bat hau egiten duena. Bai? Beraz, marraztuko ditugu gure marraztuko. Eta orain, berdin egingo dugu gure bigarrenarekin. Gorriz marraztuko dut puntuak eta izak ezberdintzeko, bale? Osa, gorria eta urdina berdin dio, marrazten ditut marraztegatik. Kasunetan hau gorantz doa, beraz, bere eskerrean puntuak izango ditugu, osa, justo egoera hau eta hau berdina da, eskerrean puntuak eta eskuinean izak. Zergatik, izango ditulako zirkulo batzuk egingo dutena direla, hemetik irten, hemetik sartu. Beraz, hemen puntuak eta hemen izak. Eta honelako zerbait izango genuke. Hau pizkatxo bat txukuntzeko beste modu. Fijatzen bazarete, kuadrante honetan, bai? Osa, justo honen gainean eta honen eskuinean, dauzkagu isa gorriak eta puntu urdinak. Hemen, puntuak eta puntuak. Hemen, isa urdinak eta puntu gorriak, eta hemen, isak eta isak. Bai? Beraz, norabide eta noranzkoa kuadrantean zehar berdina izango da. Beraz, marrazki hau egin beharrean, hau bezalako bat egingo dugu, lehenengo kuadrantean isa eta puntu izango dugu, bigarren kuadrantean puntu, isa, isa. Kasunetan, bi vektoreak izango dira noranzko kontrako daukatenak, hau da, gezi bat barrurantza eta beste bat kanporantza. Beraz, egiten dugunen hauen arteko batuketa vektoriala, azkenean keketa izango da, kontrako noranzkoak dituztelako. Honetan, bi vektoreak noranzko berdina dauzkate, beraz, batuketa bat izango da. Honetan, biek daukate noranzko berdina barrurantza, beraz, batuketa bat izango da, eta kasunetan kenketa. Hemen saiatuko dira eremuak elkarra anulatzen, eta aldiz hemen bi eremuak batuko dira eta sortuko dute eremu handiago bat. Bai kanpora edo bai barrurantza. Beraz, orain, pentsatuko dugu P puntuan eta Q puntuan nolakoak izango diren eremu resultanteak. Eremu magnetiko resultanteak kalkulatzeko beste bien arteko batuketa vektoriala egin behar da. Baina nola ikusi dugunez, kontrako noranzkoa daukatena, azkenean modula kalkulatzeko da kanpora dagoena ken barrura dagoena, gezi bat ken bestea. Hau da, daukagu horrelako gezi bat, horrelako beste gezi bat, bai? Eta azkenean batuketa egiteko, batuketa vektoriala, nora kontrako noranzkoa dauzkatenez, eta kenketa bat, ezta? Vale. Ados, aurrera jarraitzen badugu,
jartzen dugu eremu magnetikoaren adierazpena, nu0i zati bipi-r. Ariketak gainera ematen digu, baina hobe buruz ikasten badugu. B bat izango da, lehenengo intentsitateak sortutako eremua. Beraz, hemen, iren lekuan jartzen dugu I bat. Eta R izango da, ariaren eta kalkulatu nahi dugun puntuaren arteko distantzia minimoa. Kasu honetan distantzia minimoa izango da R bat. Puntua denez bat, esan dezakegu distantzia hori izango dela bat. Bai? Bigarren kasuan, kalkulatzen dugunean, jartzen dugu IB delako bigarren intentsitatea, BP eta R2-ren kasuan, nola bat puntua den distantzia baitari izango da bat. Baina ariketak esan digu, I intentsitate berdineko korronteak. Beraz, I bat eta IB berdinak dira. Nu0 eta Nu0 berdinak. BP eta BP berdinak eta nola R eta R berdinak diren, kenketa hau egiterakoan ikusiko dugu P puntuan daukagun eremu magnetikoa 0 izango da. Hau da, lehen komentatu duguna, daukagu vektore bat honelakoa eta beste vektore bat honelakoa. Eta bi vektoren luzera berdina denez batuketa hori egiterakoan, bata bestearekin anulatzen da eta ez daukagu ezer. Beraz, eremu magnetikoa puntu horretan 0 izango da. Ikusiko dugu zer da gertatzen dena Q puntuan. Kasu honetan, bai, puntu eta puntu daukagunez, hau da, izango ditugu bi vektoreak norabide eta noranzko berdina daukatena. Beraz, bi vektore hauen batuketa vektoriala egiterakoan, izango da bien arteko moduluen batuketa, noranzko berdina daukatenez. Beraz, orain, kenketa gertu barrean, batuketa gertuko zaizu hemen. Hortaz, lehenengo intentsitatea I bat eta IB berdinak dira, erduan esango dugu direla I eta I. Esango diogu. Eta horretaz aparte baita ikusten dugu R bat eta R2 nola minus bat puntua den hemetik onarteko distantzia bat balio du eta honetik onarteko distantzia bat. Batzuetan dudak daukazue ea distantziak negatiboak jartzen diren. Distantziak ezin daitezke negatiboak izan dira vektoren moduluak, beti izango dira positiboak. Beraz nola honek balio duen bat eta hau bat izango dugu hurrengoa. Hau honetan bihurtzen da, hau honetan nu0i zati BP, nu0i zati BP berdina direnez da bi aldiz nu0i zati BP. Birekin doa eta hau geratzen zaigu, beraz vektorearen balioa hau izango da. Eta gainera badakigu kanpora irtengo dela, ezta? Vektore bat kanporantza, vektore bat kanporantza, vektorea kanporaintza izan behar du eta bere balioa hau izango da. Orduan ikusi dugunez, leku batzuetan eremuak batu egiten dira eta handiagotzen dira, eta beste batzuetan anulatu egiten dira. Galdera da, B puntuan, B galdera da, planoko zein puntutan da nuloa B? Bueno, ja ikusi dugu puntu honetan nuloa dela. Beraz, logikaren bidez ikusiko dugu non gertatuko zaigun P puntuan gertatu zaigunaren berdina. Pentsatzen badugu zerraitik P puntuan izan dugun nuloa lehen, bi gauzengatik izan da. Alde batetik, kontrako noranzkoa zeukatelako bi vektoreak, beraz, kendu egiten ziren eta horregatik anulatu ziren. Baina horretaz aparte, gero modulua berdina izan behar zen, ze kenketa batean emaitza ez da beti 0 izango. 0 izango da hau eta hau berdinak badira. Eta hori gertatzen zen, joratzen bauzue, R bat eta R2 berdinak zirelako. Distantziak P puntura arte berdinak zirelako. Beraz, behar dugu puntu isa edo isa puntu izatea, beraz, aukera posibleak bakarrik izango dira, lehenengo kuadrantea eta hirugarren kuadrantea, beste bi kuadrantetan ez dugu izango, eta horretaz aparte galdera da, zeintzuk izango dira puntuak zeinetan hemen agertzen dena eta hemen agertzen dena berdinak diren, izan daiteke bat, izan daiteke bi, izan daiteke hiru, hau da, gertatuko da, isa eta I koordenatuak, hau da, isa koordenatua eta I koordenatuak berdinak direnean, galdera da, lehenengo kuadrantean eta bigarren kuadranteak zeintzuk dira puntuak hori betetzen direnak, hau da bat, bi, hiru, lau, bost, eta baita gertatzen da hemen, minus bat, minus bi, minus hiru, minus lau, eta egiten badugu puntu guzti horien arteko segida ikusiko duzue izango dela hau bezalako zuzen bat, P puntutik pasatzen dena, horrelako zerbait, eta orduan zuzen honetan dauden edozein puntu P barne izango dute distantzia berdina, hemen dagoen puntua distantzia hau eta hau berdina izango da, hau eta hau berdina izango da, eta gainera egongo da zonalde batean zeinetan vektoreak elkarra anulatzen diren. Beraz, zuzen honetan eremu magnetikoa beti nuloa izango da. C atalak esaten digu aurreko ariketa osoa errepikatzea, baina orain I bat eskuinera joan beharrean eskerra joango du.
Beraz, fijatzen bazarete, hemen puntuak agertzen ziren, orain isak agertzen ziren, agertuko dira, eta hemen isak agertzen ziren, eta orain puntuak agertuko dira. Nola noranzkoa aldatu den, zirkuluen noranzkoa aldatu da, eta beraz, bueno, puntu hauek ezberdinak izango dira. Zer da gertatzen dena P puntuan, orain biak batuko direla. Beraz, gertatuko zaigu lehen Q puntuan gertatzen zaigun berdina. Beraz, eremu magnetikoa P puntuan, orain izango da nu 0 i zati pi, bai? Hemen lortu duguna, orain hemen agertuko zaigu. Distantziak eta guztiak berdin mantentzen direlako eta intentsitateak baita ere. Eta norantza egingo du eremu hori, eremu hori egingo du isa, ezta? Biak barrurantza badoaz, bien arteko batura horrelako zerbait izango da. B, P puntuan. Eta aldiz, Q puntuan, orain daukagu isa eta puntu, eta nola distantziak berdina diren, gertatuko zaigu lehen P puntuan gertatu zaiguna, anulatuko dela. Beraz, orain, Q puntuko eremua izango da nuloa. Hau da, aldatu da. Lehen hemen 0 zen eta hemen kanporantza, eta orain da hemen 0 eta hemen barrurantza. Eta bigarren atala, B puntuko hori betetzeko logika berdina. Hau da, bakarrik orain kuadranteak aldatzen dira. Orain erabili ditugun kuadranteak izan dira bakarrik hau eta hau. Zergatik bakarrik anulatuko dira puntu eta isa daukagun lekuetan. Isa eta puntu nola batuketa gertatuko den hor eremu ez da inoiz anulatuko. Hemen bai eta hemen baita ere. Beraz, zein da espazio geometrikoa lehenengo, bigarren eta laugarren kuadrantetik pasatzen dena eta gainera errespetatzen duena edozein puntua distantzia berdinera dagoela emetik eta emetik, Q puntua izango zen -1, hau izango zen -2, -3, -4, eta hemen berdina, hau izango zen 1, -1, 2, -2, 3, hau da, sortzen badugu hau bezalako zuzen bat, bai, eta zuzen horretan izango da, zuzen horretako puntuak izango dira isa minus isa, adibidez, -3 puntua, edo baita izan daiteke minus isa, hau da, izan daiteke -3 puntua. Zuzen honetan, eremu magnetikoa beti izango da nuloa. Eta honekin, honekin bukatzen dugu ja ariketa.